Hirugarren bikotearekin gozen, Azpeititik, Jone Arriaran, Eki Aizpuru. Epaimaikuk kontaketak itxutxuen bitxartien, nik galderetxua gaukete honei epaimaiku entzako. Kontau zuek, tranquil, galderi botakot eta zuek dantzarixik izendako zari ez zeuek? Dantzariak izendako danok? Eta onak dinuen. Huez modun eta dantzari modun, zelan hobie. Esti, eta zu? Bueno, hor gatzen da. Galdetu ingot, entero ingo nazema txapeldeuki izan euren artien, eta gero konteko zuet. Itxartien, honen txandien.